be with that. It's a new team that I'd ask for them. Es porque temporada decente o temporada punto decente galdu que ditu Alejandro Garrido parecen detonante leneo curva hori esan dizutet karre ustean gakoa curva hortan da niretzat nintzen ez da txuko zondo egiten nahi morrotua kostatzen zen. That's 8th place, 7th isn't far away. Frenatu erdan izten. Tokio frenatzen. Autopipa. Azkar posizionatzen ez. This is the final lap of the race. See if you can take that guy in front of you, otherwise just bring it back in one piece. Kauen diosu normala, nahi gutzatzen barrut izan. Berriz frenatzen, frenatu dut ezta. Zatea. Hena egiten dute kurban hartu eta gero frenatzen dute, kurba hartu. Adelantatzen dio bazkera, burdan dagoz. Bueno, Alejandro Garridan atzetik, uste. Pena, lehenago kurbagoak atzoiek, bestela. Ai. Bueno, puntua eta atera dit. Baina nik buelta rapida, buelta azkarra egitean puntu hori errekuperatzen dut. Azkenean 8 puntu eta da beha. Leheno 7 eta onziatik 8. Ez dut ulertzen. Ah, karo, igual kontatuta dago zen 19 haietan. Eta bai, karo, leheno 7 eta honen bat gutxeago 8. Kontatuta dago zen bai. Ay. Bueno, es que no carrera existen ya. Ya solo quedan dos carreras. Es bacarra, ¿eh? Ni de aquí está la, ¿eh? Vale, ronda 5 de 5.
Ez badago gero azkeneko proba berezin bat edo. Donento Park. Ale. Gorko zeingo deun, azkenengo. Zerkuitua. Eta abar, txapelketa bukatzen den. Urrengoan ja txapelketa berri batek nazteko. Eta bueno, ikusten dit zuzenekoa. Ze... Zaten dena, ez? Me lo voy a venir a desatender. A ver. Go, go, go. Garkoan zuzeneko ez dala moztu. Uztet. Beraz, emateko konpondu, bala. Naukan arazo. Ez asko posten ari zer. Arazo hori porkulo ezko izitzen emate. Epa... Ez dakiten ez bertsioa moza o international. Ego, buelta laze hartuko edo. Kopia konduretu. Zirkuito hontan ere, arazo berdina da aurreko honetan. Dele gozko. Baina, hemen pixa derrapatzen nahi nahi zer kurpila oza hau dut. Azko nahoritzen. Ba, luzea da. Suabea. Azkenen kurbare bere auka, eh? Ze kurba itxua da, ez dagozko referentzei kurbanen erpinan ondago, beraz. Hauz horreza da luz egitea. Den hemos vuelto ya. Iru a remarchar ahí, bueno. Va vuelta al bis en la serra en verdad. Va a venir. O tal va a dar pie. Se ubican, demora a escuchar a ver qué dicen. ¡Ah! ¡Qué cazarra! Anulatu jatetik. Basatu nahi zorgei egitza. Ez zain dut. Egitze batu nahi zain. Eta... Hale. Volver a boxes. Kompuesto automatiko jartzen dut. Gazu zenean beha jarriko zizkin bentsatzet gurbilak automatikokin. Euritako. Txarrena da orain zenbaitek buelta amaituko dut eta nila buelta horren aurka ziten dut ezarri. Lehorren egin dago buelta zen. Nire, el muga erreza da, lasterketa. Ez zer importazio iraztea. Zortzi puntu atera erizkiot Javi Garrido. Ego Javi, Alejandro Garrido. Javi Garrido horra beto. Alejandro Garrido hi, zortzi puntu atera erizkiot. Txapelketa erizkiot.
Epa. Azkarre. Aprotxatu horrekan nuke orain. Atzuk gautu nahi ez utzi alena. Jota, bela nioa. Bela, bela nioa. Blue flags, here come the race leaders, let them through. Ya lurra falta da astea. Zanizu kurba oso zaila da, ze itxua da. Ez da ikusten nun da. Ez dut polea lortzen noen, ez da pentsatu. Ez dut zer ikusten. Intuizio zatera ez. Ua. Alburua lortzetan gutxien ez, baina atzean ezaparetzen. Ah, grazie. Honen guztian honena behaiek buelta hon bakarra egin dutela. Bestea, kondizio txarra. Bar, piskat ditutzen zaite gura aldiain azkar aldatzea. Ez da. Eta baiten justua dela. Karrera hau programatu zuen aldetik lasterketa hasi eta buelta bakarra euki eta ja zen guraldi txarraste. Zerri ikustu. Ez da izote ikustu. Baina, putxan ez putan batetik. Eskatzen polea baina parrilla erditik aurrera erretzen mutxenez lehenko kurba montatzen da iskan bila hori egitetzen nola fuera pista joder. Bien perdido, se echó porque tan alto era así. De re hora la vivo está un poquito. Vale, está de repente ve el año a fondo. Pues vale. Justo es normal ahora. Ondo dago karrera batean, barruan, guraldi aldatzean, uste. Horrela baldak eta azkarrak.
guzti hartu dut. Ia gainera ateran ez. Hain seguro nago behaiek aterako dira. Joder! Ateako diela. Zeako gurpilekin? Lehorreko gurpilekin? Eta berriz bueltaz kargin. Ba, bi buelta egiteko amaten dut. Bi buelta, urrengo bi bueltatan akatzik ezin dut. Ez dira lasterketa batean azken atera. Gautu eman dira eta mirak. Kakasarra! Beitu, baki trampa pixate itala, baina berra biara ziten dezesioa. Zeneko injustua erutzen zait, hain azkarre udia aztea. Eta gutxinez buelta eta egin behar detoan. Eta gero egon guna ez... Ez da ere repikatuko da negualdia. Berdin egiten. Ez que behira, ze oskar bida hon eta euri aztea errepente hori iztu. Gino esin iztu. Ez da hona nio bat behar. Garrik azio. Gurpillotzak inda... Autoa zabor gutza. Artekoan pasatzea. Azken kurba oso itxia itxetean hor denbora zen ez aurreko hain margen amalizik. Urrengo klasea zen ojete gozada, pero ojete laua dago. Tires and brakes are up to temperature. Let's make this one count. Es que no curva un garzón, ¿no? Bien, es que se es para otro. Zatu den momentu batean parrotik, beste egin da. Off-track bat egin gozu. Eurri hazi egiten odezela. Minidera. Oen.
Volta amaitu. Kurba hortan askotan apuratzeat ikutezea ezkerretik, pero ordaindu egiten duzu. Ba, beste buelta bat egingo, eh? Zeta pixat. Horkile zeuren ez patinatik egin, eh? Filipoia zan aiteat egin galdio buelta, ez dena oso hona zen. Eta hit merezion, beste voltantik. Eta partzuetan konturatzen nahi nahiz, ez volanteak egin kalibratu zaitenean. Ezin da, ezin da. Eta boxe zetan nahi zuke gara. Berra bera ezin goet. Baki trampada da gaina. Volantea sartu eta terren. Zitzen du. Ezki bolantea zehazi joan, eh? Zuzen jartzen nun eta ezkerretara zikun. Ez de batzutan tontotu egiten. Eta nahita dago jarrita, eh? Nahita dago jarrita, ustu buelta on bat eman ahal izan. Eta bestea, gero ja, kusuzu biharren, bo, buelta hona maitutakoan euria azte. Bale, hon dira azta, ez bio. Lehenoko jiripoia da ezen, berdin. Kanpora ikun, eta gero itxi egiten da kurba ez duen baina. Bentontonik adelantatzen dut. Azkarri, Fernando. Konek ezin du. A ver, espera un poco. Ahora sí, va a tener que ser. Los barros a todo. Vale, voy con ustedes. De dos son más que tú, bueno.
ya ya ateranez. Eta sartuko naiz eta amaiera arte egon ez zuen zen. Ibili ezin egon gutxe. Zeron ez azinan volantean zaiten tardatu eten denbora horregat. Hor zehundu behiatik, azidu uria gehiago. La densa con lluvia. Por eso el tiempo lo jartzen dut. Descargo. Bat. Ya se envían igual bustitago, el bustitago a risquito, seguro. La vuelta se va a dar, va a perder una irupin. Vuelta a Teite Cauper. Blue flag, but living through. Por la cual te maitú. Azken emaldiz berra bereziket, demora asko egin gaina galtzen. Oain hori beharren nahiten bat, hori garren, porkulo hartzen. Ezinketena da, klasifikazioan, arretzik dago da gonsai. On justu klasifikazioan jartzea, azirean egoraldi ona, demora duztian txarra, eta bukaeran berriz ona, benetan. Hor nire errua da, debereak egin da, egiatu baina nintzen. Lasterketa honetan, arazioa bukinen nintzen egin. Ber? Ez ez dugertzen, zehatik, patinatzen. Ez ez da okazen zuen. Hau baino simulatzaile honena dena, bere simulatzaile honena dena, hasiko Corsa. Hanei blindez eta horrelako gauzak ez ditu. Ez ez dugertzen, frenatutakoan derdente atzea galdeite horrek, ze... zen nahi izan duten horrekin transmititu, alda ze ezitu gertzen dut. Bai, adelantatu horko nioke baina. The race director has given you a warning for cutting the track, so you've got to start respecting track limits, keep it between the white lines. Bien, bien, bien. Azkarra joatzen naiz, eta nire aurretik.
Vuelta una en verde, eta gero hiru minutu falta direla atera, eta amaieranen beste vuelta un bate. Ea da trampaitea dala, porque ba, figuraldian revoluzio zen izan. Baina ezke, eguraldain azkar aldatzea, eta aina perrebizioa ez egotea. Tokate los cojones esaten. Aldeetan. Bolea ez dut ateratzen, hori dira zaten zuen. Ez dut ateratzen ze... Baina ez dut ateratzen. Y el segundo va a tener. Claro, la Elena igual estamos en segundos. Bai, perfecto. Hiru minututan. Buelta bat daukat. Lehenengoa berotzeko, gurpila. Eta ero, urrena azkena, ja. Zei. Zei. Alba da, ez dut zei gamu. Meretzigarren. Beste sinisten euritan nire denbora aino hobeagoa indut. Ja ez dut, gertzen bizar. Euritan lehorrean baino denbora behar. Piloto txarrenak, barriako piloto txarrenak ere. Lehorra nogueto egiten du. Onena, ez ditan baina. Ez horrek ez dago zen zuen, hori da hori. Gaina etzen euria garri, goliat, ebele aina za. Ebele aina gara afektatu garriko.
zortzina, zazpi. Zortzi. Pentsatu patinatuta kanpora nu. Probai gozitzen ez, eko? Usten nola. Bat koma lau. Horrazko jokatu dut. Anulatze dut dut. Bat koma sei. Y como al lado por varios sombras. Podría ver. Ahí puse un dúo veterano. Es que ahora yo quiero buscar a más. Mike agarre. Ahora este chiniste. Bat berroita amara sei. Bat bi koma goze hundu ezin dizkita dela. Ez dut ulertzen, benetan, eh? Niebla kon lluvia, uff. Lasterketako motzerako gutxeagoa, ma ustekin pentsatzeta ingo deula. Ba, numero de vueltas, bos bakarrik. Baina maustekin atera. Pufa. Koño. Keep an eye on the lights. Watch out for wheel spin. And let's nail this start. Jump start, jump start. We've got a... Ez que... Arazoa dauka. Azkotan, egiten detena da. Abiatzeko... Pausatu egiten dut, eh? Embragia sakatuta auki, martxa sakatuta primera ja sartuta utzi, eta ero abiatzeko embragia soltatu. Zertatzen da? Ba, primera sartzen zuenean, auto aurrera juten azten dala aldapa bat nima hau. Eta aldapa atzeraka bat nima hau, ba atzeraka. Ze bestela, abiatzea joan lehenengo martxa sartzen mazut demora pila galtzen dut. Keep your eye on the lights. Easy with the right foot. Let's nail this. Green, green, green. Joder. Ay, ay. Bravo, eh. Mira un toque. Se las tengo la puta. Espero. Eta behar kondizioetan argia piztuta ama berdu lituzke da. Epo kostatzen zait, guztia behar hien zehapi. Ura altxatzen dira. Bailen, horretu berko nintzen ze atzen dute, izudit eta pila bai altzen dute. Ez te bat egon doar kutsitena. Algo atzik idatorren duen, algo idatorren duen, balantatzen duen bako idu. Eta aina, banek hilako, eh? Zabal, unaiz, banek hilako egin gozula.
minutu una nitza? Dan bat mamez. Gauza bilatzen, gauzatzen. Ni joa, iru erre. Boa, emeretzi garen, puta. Ni giro arren ja firmatzat, eh? Boston tan amaitza. Ze sortzi horiek errekuperako nintuko nizki, oke? Eta enera beste, enbeste. Irabaz. Para abrirse esa cascarra, yo creo. Ya te chile que hemos descargado, pues un día que hemos encontrado un mes. Respecto a Fatima. We're close to P2 now, just 1 second behind. Come on, you can take him. Galdia, what's in there on the map? Also, Garbioka, J-Box is at Satsumaya, and it's a seat was Ben Atkino. So, what's in Batuta? The Ortsumada? Ezin de buelta bat gehiago da, izan, burupi izan, guzti, eo, guzti, euritako burupi dira. Op, zion doa dut. Ezkerrek asko bultzatzeatik. Ahora adelante a tu vida, tú sabes. Bueno, ya veré tu insight. La estar que te abres así, coeta. Gustu txarreko bromati dutzen zait. Forget about qualifying. The only thing that matters now is the start. Make a good one. Green, green, green. Go, go, go! Thank you.
bihurtzen behaino azkarro nahizela. Karo, behi botatzen duten... Eugi... Ur, zaparra horretik. Azkoz gutxiago ikusten dut. Eta ez da nere erroa, beha jodit eta... Ezke beha jotzen mait... Ez da kiki, inteligentzia hartik izala jola zontan... Green, green, green! Osea da agresiu zarte, jarreztea da... Ilegalidadea egiten. Bade ezin diko baino indetena ez. Ezin da hint. Baina ez dutela hint. Niongo penalizaz egitez badao. Horlako egiteko. Ez niretzat, ez. Beha jentzat. Agarri goxo penalizaz egoat. Denbora anulat. Karrean azken porta zitu. Bora nuratzen. Posizio mantentzen zaitan ikarren. Zena patinak ikan horre. Día de la... Chicana orta, ando siempre para mantener orta. Ok, we've got a little bit of pressure from the guy behind, so maybe time to start covering the inside line. Horrego karrea nahi nintzen pentsatzen, eh? Arrazken ego karrega zen, egiten. Eta... Seconds behind the leader. Keep the pressure on him. Keep the pressure up. That's it. That's it. That's it. That's it. That's it. This guy's right on your gearbox. See if you can pull a trick on him and slow down in the middle of the last corner and try and punch your way onto the straight to break the slipstream.
Hor belarra pixatik ututan kanpora jutea oso horreza da. Han bet durra mazte itatzekoak, ez hote egiten, borroa eta. Zen ezkeo, ni behai baino lehenot frenatzen dut, baina gero azkarra hartzen. Ez hote egiten, talkain. Errepidea guztieta otea, pare. Eugia bukatzen du. Kristala garbi egitzeko. Eta tanta diamantxa batzu, flipatu egiten duzuna. Berez ez da nizakeratua. Great job! You're 1 second behind the leader. You can do it. Take him. 1 second. Bad for my sort. Atentu eukia gutxitzen nahi da nahez. Persoan duat atera dio, pokeia ho. Eukia pixkanak gutxitzen nahi da. Eta belainoa jo nahi. Hondi flipatzen ez, klasifikazio nola egin du diruzu. Lasterketa egin behar dugu, hau, postun batean, puntu da. Eta aurrungo lasterketan gintetze behitare, garrido hori, dukandoa garrido hori. Bukara aldea atera, eta bere aurretu, hamaik, edo ez. Ia bukatuko du, ez geldituko du guzti guztu jarrea maitzen. Eta korak ez da normala zen. Zartu nahi dut nagoa. Oso, oso, oso. Ezakrat. Horra horrean zerbait amaten. Azkenean gurek. This is the final lap of the race. See if you can take that guy in front of you, otherwise just bring it back in one piece. Zizki.
pueda tener ese en lo que ya tiraste. Zarra. Banekin abortatuko zala. Hain bezia dia, que zure kontratan. Bukatu enberdet eta pun. Hasi garen postoan maitzen eta. Pena, porque lehenengo postoa tiburkan nahi nintzen eta. Akaz tonto batea tiburkan. Cutting the track, so you gotta start respecting track limits. Keep it between the white lines. Eta azken gainamaitu horrek. Eta azken. Lehenkoa posiziotik borrokaitetik, azkenean. Azken biara. Azken. Gehi azleatu edo orgeskin indet eta punto. Uff, azkeneo karrean kokatzen txapelde. Eta nire atzitik ateratzen, 8 puntu atera garrizko tipoi. Mopeak ez behar puntuatu. Onda... Puntuatu egin du gaina, zazpigarren. Ba, ez txapelketa ez tebira, ziko zeberunez. Ai, ama... Eta marra egin. Jo, guiz na eurik puta hosti hau. Ja, barra biletan jo nago. Ez detu lertzen. Zerati da honori. Baina, bueno. Gero modifikatzen deu zartzen geharean. Gazurneik ezartzen gara. Listo. Pieto autoa. Masi garen ateratzen ez. Gertzi garen. Ez ebeiratu, garri duen ateratzen ez. Rektardean frenatzen duten horiek. Bo, rektardean, no? Frenatu errestan tokian frenatzen duten horiek. Zenbarren ateatzen da... Jai, laugarren. Txapelketa bat, ez detera, zi. Ja da. Hombre, igual guardaba pixketen lezket bere parea. Iristen ezenean, iztati bota. Green, green, green! Go, go, go! Pentsatzen ari nahi zeitea logroa lortzati bakarri. Total en una berriz, chapel que te puta berriz ahí. Se posto te ando a... Vamos a espiar, vale. Arreite no van a guarrada, ¿verdad? De tal punto. Bati pa da urrongo chapelketa dako zeiteko.
kontratu onak ematen. Estrategia da. Bueno, a veces. Azkarri. Ez dira atrebitzen adelantatzen, baina. Ez da kipeak ez amaituta tanik. Bosgarren amaituta ere. Irazuko nire txokatuta. Eta bea lurretatik zadekoa. Ni baino azkarro nik erretietik unizko. Ez ez zementuzko blokeoa da, ez zintzaio. Eta nik buelta hartu eta beak zeburu ez ez. Ebez. Baina. Lehenko etena da. Hau segin goe eta erretiratengo naiz. Amar garrere maitu du. Supon esatzen da simulatuta. Dugu txapelketa. Biarren atelet. Ja, potrota nien ez bat, dirituari moztu horra duk eta. Así que... Vale. Breno. Es que Breno es de testado en circuito. Salta todo de ahí. Salta todo de ahí. Salta todo. Salta todo. Terminar de fuera. Horta. Kontratuak. Ze kontratuik ez daugat? Ze abroma da, ez? Ez daugat beste kontratuik? Horri txapelketa osoen berba. Emate honez behar. Ba, bueno, kamarazik kanpo egingoet, jokatukoet, eta... Eta, pentsatzen dira ezin berkoala txapelketa. Por cojones, urren gora uste du. Ezin beste izkintzaik ez? Jode, berriz boste boskarren behar. Oen ze honen zingoitut murriztuta, erreztu ingoitut, eta... Denbora ze errez murriztu ingoitut. Artara, azkarrein eta pasoiteko. Eta, bueno, hau izan da guztia. Harro gizuet berriz irudia. Eta, bueno, espero zuen guztoko izan dela. Eta, besterik gabe, ale ba,
Adiós.